Kaixo, kaixo! Zer moduz zaudete? Ongi pasa zenuten euskararen egunean. Eta zer moduz joan zaizuen Blaitu Luzeko finala? Partida erraza jarri genizuen? Tira, badakizue garrantzitsuena ez dela irabaztea. Parte hartzea eta momentu atsegin bat pasatzea baizik. Finalean parte hartu bazenuen eta izena bizinak jarri bazenituen zozketan sartuko zara. Oso arrakastatsua izan zen, 251 partida jokatu ziren. Ea nor bidaltzen dugun Bortzirietara. Eta ez Baztanera esan genuen bezala, Irrizarrilan Bortzirietan baitago. Bueno, zozketarekin hasiko gara. Nahaztu ondo izenak. Zorionak, Ibai Bauez. Ibaik aukera izango du igantziko haranetan egan egiteko. Eta gurasoak tirolinan bera garrasika ikusiz barrez lertzeko ere. Gozatu familia eta besteei animo, udaberriko denboraldian beste aukera bat izango duzue saria eskuratzeko. Bitartean, Blaitu Mengainak eta guzti euskaraz. Agur!